Sarean zehari 197. Behin baino gehiagotan komentatu dugu programanetan sarean zearen argi ikusten den kontu bat dela genero arazo bat dagoela zientzia eta teknologiaren arloan. Gero eta gutxiago, baino egia da duela urte asko, emakumeak zientzia eta teknologiaz kanpo daudela, batez ere teknologiaz kanpo, eta azken urteetan lan egin den arren pizkat emakumeak berri sartzeko arlo horietan kostatzen jarraitzen du. Hau ere ikusi dute nola ez EHUko kultura zientifikoko katedran eta egiten dituzten ekimenen artean horrelako egoerak aldatzeko antolatuko dute Bilbon ekainaren 4an genero eta zientziaren komunikazioko egun bat, jardunaldi bat, kontua buruz hitz egiteko. Adibidez, zientzian ari diren emakumei egiten diren adinkeriaz hitz egiteko edo genero ikuspegiarekin lotutako jardunaldietan gizonezkoen parte hartze txikiaz ere. Esan dugun bezala ekainaren 4an izango da Bilboko Iberdrola dorrean, hitzaldiak 20 eta 45 minutu ingurukoak izango dira eta sarrera doan da. Informazio guztia daukazue kasu honetan EHUko kultura zientifikoko katedraren webgunean dela katedra.eus. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Berrien atalaren momentua sarean zehar honetan, eta horretarako beti bezala gaur ez dut horrelako aurkezpenik egingo, bai Borja, daukagu hemen arratsaldeon Borja. Arratsaldeon, Sin más. Ja, naskatuta ez, baina nahiko ez nekatuta bai bana. A ver, pizkat exagerado izaten ari naiz. Egia da, aste honetan gaixorik egon naizela. Orduan bai, pizkat nekatuta nago, pero de la vida. Bueno, jadanik Inigo maiatzan gaude, denboraldi honen bukaeran, oraindik geratzen dira hiru programa, hau kontatuta 4, eta, berrien atalan ze daukagu, nahi edo ez adimen artifiziala izan da aste honen protagonista. Googleen eskuz eta baita ere OpenAIren eskuz, ordu? Adimen artifiziala etortzen dela berriro joka. Egia da ere Apple aurkezpen bat egin duela, baina ez duten ez adimen artifizialai buruz hitz egin. Ez zaio importa. Apple ez da etorkizuna. Pues sí, básicamente. Baina horretaz aparte egin duten hitz egiteko eman duen kontu nagusia izan da iragarki bat egin dutela hainbat gailu prensa batean jarriz, rollo piano bat, eta ez dakizen bat gauza kreatibitatearekin lotuta, eta prensa batean jartzen zuten
irudikatzeko konprimatzen zutela guzti hori iPad batean. Por lo que sea, ez da ondo jaso iragarki hori, por lo que sea. Prensa hori ez dio prensari interesa... Bueno, prensari baino erabiltzailei, bueno, ez die graziandik egin. Así que... Gaur, hasiko gara... Ja ez gaude 2006, Inigon. Claro. Inigo, ja gauzak ez dira egiten gauza berdin batean, jadaniko 20 urte. Pasa dira, gogoratzen duzue iragarki horietak, Mac bat naiz, PC bat naiz, noiz egin zen hori? Hori, 2005 eta 2006 bai. Ez que ja ez gaude urte horietan, eta ja jendea iragarki txorra batekin, ez diozu ja atentzioa deitzen. Bueno, baina, azken urteetan iPad eta iPhoneko iragarkiak gehienak izan dira neutroak, osea, ez super guau, ez, baina en fin, aserretzeko modukak ez dira izan. Hau, aserretu ditu erabiltzaileak, baina bueno, sin más. Orduan Google buruz hitz egitea nahi duzu. Bai. Batez ere, ekarri dutelako beraien etorkizunerako aurkezpenak barkatu, bere konferentzia Google I.O. 2024 izan dugulako aste honetan, urteroko garapen ekitaldia honen ondoren, Mountain Viewko erraldoiak, urtenerako lantzen ari den gauzetako batzuk, eta gehien espero direnak eguneratzeak iragarri zituen. Eta gure protagonista nagusia izan da, Inigo, guztiok espero genuena. Adimen artifiziala. Ze sorpresa. Ez duzu lehen esan, baina, bueno, ze sorpresa. Bai, Googleek Geminiren bertsio berri bat aurkeztu zuen, baita ere Gemmaren bigarren belaunaldia, adimen artifizialan oinarritutako bilaketa funtzio berriak, eta Project Astra, OpenAIren GPT-4 lau o, ez dakit nola esan, nola deitzen duten 4.0 edo 4.0 lau o 4.0 de internet, ez dakit ez dakit lau o. A ber, GPT pasatu zen 3.5 lau, eta orain urrengoa deitzen dioten lau o, ez dakit zergatik. Baina, bueno, bakoitzak bere sistemari jartzen dio zenbaki zifra edo serieak nahi duten bezala. Hau irekia utziko dizulako. Bai, hori izango da marketing gauza. Izango da GPT honen bertsio honekin, geroago esplikatuko dugu nola baita ere aurkeztu dutelako aste honetan, lehiatuko duen laguntzaile virtual multimodala. Orduan, Project Astra pertsonek egiten duten bezala ulertzeko eta munduari erantzuteko gai diren adimen artifizialan oinarritutako laguntzaile digitalak garatzea helburu duen ekimena da. Beren asmoa da adimen artifizialako zerbitzu agente virtualak diseinatzea, beraiek esaten duten bezala proaktiboak, didaktikoak eta pertsonalak, eta horrekin Kaliforniako enpresa ingeniariek horren inguruko garapenen aurrerapena erakutsi zuten. Soluzioak Geminiren plataforman eta beste atal espezifikoen eredu batzuen gainean eraiki ziren, eta urte honen amaieran Googleren produktu batzuetan sartzea espero da. Baita ere, eta hau bitxikeria gisa, konferentzia bukatzeko oran Googleek partekastu zuen hitzaldiaren gidoia, aurkezpenean zehar adimen artifizial hitza zenbat aldiz errepikatzen zen kontatzeko. 121. Ostia. Zergatik, azkenengo urtean egin zen aurkezpenean, egin ziotelako meme bat. Hau da, erabiltzaile kontatu zuten zenbat aldiz. Ikusi nuen bideo bat, non agertzen zen aurkezpen guztia, baina bakarrik adimen artifiziala esaten zuten momentutan. Ja, memea bukatu dute, beraiek, bere kabuz, esan ez, 121 aldiz. Vale, baina
adimen artifizialez gain, zerbait gehiago dago. Bai, beste gauza batzuk daude. Baina ez estari hor barruan adimen artifiziala. Ez esan, no, eske Androiden ez daki zer jarri dute baita ere adimen artifizialekin. Hori ja kontatzen genuen. Hau da, adimen artifiziala bateratuko da Googleen zerbitzu guztiekin. Hau da, sistema operatiboekin, eta Google Maps, eta mail, eta imaginatzen duzun guztia. Orduan, zuzenketa pizkate egiten, lenguaje modelo ez gain, beste gauza batzuk daude. Bai. Beste berrikuntza buruz hitz egiteko txanda iritsi da. Eta, begiratu, Androiden abantaila handienetariko bat, pertsona askotarako adibideren, beti izan du zerikusia iruzurrezko deien aurkako babesarekin. Hau da, Android, denbora ja ez dakizen bat pasada funtzio hau daukate ez dakizen momentuan sartu zuen, baina nahiko erabilgarria dena. Hau da, dei bat jasotzen duzunean eta ez dakizu zenbakia den, ordun, liteke pertsona on bat izatea edo maltzurra, eta erabiltzen duten base datua esaten dizu agian zenbaki hori spam izan liteke. Izan litekela. Pausu bat gehiago emango dute eta telefonoaren aplikazioak sartuko du funtzio berri bat, zenbaki bat susmagarria denean, baina dakigunez, sistema ez da hutsezina eta kasutan deiren batek ies egin dezake base datu horiek. Orduan, beraiek esaten dute, baimena ematen badugu, vale? Gemini gai esango da deia denbora errealean aztertzeko, hau da, entzutea, gure deia, eta denbora errealean jakinarazteko spam den ala ez. Hau da, imaginatzen dut, zuk zeuk hori bereganatu baino lehen, baina edo ez. Hau da, edo agian zuk zeure kabuz ikusten duzu, spam, vale, mosten dut deia, eta momentu horretan esaten dut, hau spam zen. Edo izan liteke ere deia entzutean edo deiaren testua aztertzean. Azkenean, hau izango delako testura bihurtzeko sistema eta gero, hori, testu hori aztertzen duen sistema bat. Testu hori aztertuta, agian hain argi ez duzun zerbait ikusten duela, adibidez, batez ere adinezko jendearekin deitzen duela enpresa bat esaten duela, zure gaz enpresa den. Orduan, nola hartu edo nola detektatu spam edo modus operandi horiek ez oso legitimo izan liteken, ez duelako esan ze enpresa. Orduan, horrekin ja alerta bat jarri aldi zuen esanez, ojo, cuidao, hau aberse egiten dute. Eta ez bakarrik, baita ere abisatuko du beitu, adibide bezala kontatu dezakegu, deiaren erdian ohikoa ez den datu bat eskatzen badigute. Kasu honetan, zuk esan duzun bezala, horrelako modus operandia detektatzerakoan, esan dezake sistemak dei hori spam bezala hartu alduzula. Berrikuntza horiek, pizkanaka iritsiko dira Androidera, beharrezko bertsioa eta horiekin bateragarriak diren ereduak zehaztu gabe. Paperean funtzio horiek, Google Gemini Nano izango da bertsioren eta bertsioien mende daude, eta beraz, modu lokalean exekutatu daitezke. Ez dute behar... Daitezke edo dira. Ai, amigo, guztia paperean dago. Hau da... Ezin dugu zan. Hau da guelekin gertatzen den kontu nagusiena. Hau proposamena interesgarria bada, baina, klaro, hau egiteko lehenik eta behin dei osoa aztertu behar bada gueleko servidore batean, aber ze nola tratatzen duten dei horren grabaketa, eta bestetik segingo dute gero grabaketa horrekin. Orduan, printzipioz, lokalean, gaiuan bertan, aztertu eta bare egiten bada? Bueno, ikusi behar dugu ere hori egia den edo ez.
kasu batzutan esan dutelako, eske, bai, hau ez du internetik behar. Baina gero, internetera konektatuta egotea behartzen dizu ezaugarri hori erabiltzeko, orduan. En fin, bueno. Ni ez nahi fiatzen Google ez, baina bueno, sin más. Kontu gehiago, orduan. Bai, kontu gehiago izango dugu Google I.O. honetan, azkenik, aldaketa bat gertatu da, zerbait oarkabean pasatu dena, eta benetan garrantzitsua dena, da, bilatzailea aldatuko dela, baita ere, hau da, Google enpresa hasi zen bilatzailearekin. Bai, horrela. Eta Googleek AI Overviews erakutsi du, hau da, egiten ditugun kontsulten erantzunen aurretiko ikuspegiak adimen artifizialarekin sortuak. Erantzkin horiek bilatzailearen goiko aldean agertzen dira, lehen etzita, laburpenek egiten duten bezala, ebidez, futbol partida baten emaitza ematen digute, bilatzen dugunean. Funtzean, askotan Googleek egitengo duena ez da erantzuna bilatzea eta esteka erakustea edo webgune batetik testu bat ateratzea. Googleek egingo duena galdera hori adimen artifizialaren bidez konpontzea eta ja guretzat espresuki erantzun bat sortuz. Etorkizunean zer egongo da, zer aurkituko dugu Googleen sartzerakoan? Aukera, sistemaren hizkuntza, erantzunen luzera ere modulatu ahal izango da. Eta nahi badugu gure erantzunak esteken bidez Googleek erantzutea, justo aukera hori sakatu beharko dugu. Edo bestela, gure erantzuna etorriko da, pertsona batek erantzuko luken moduan. Ze arrisku daukan horrek. Ze arrisku daukan horrek batez ere gaur egun adimen artifizialik gabe, ez horrelako adimen artifizialekin, baizik eta beste azterketan moduekin Google erakusten duelako kasu batzutan zuzenak ez diren datu batzuk. Orduan, bilaketa batzuk egiterakoan, Google hor handian jartzen dizu, jo que se, 6 urtetan jaio zen inoz nino. Eta jartzen dizu hor handian 1983an. Jo que se. Eta zu ontzat hartzen duzu, batez ere, Google hor jartzen dizuelako. Eta ez da egia, por cierto, orduan. Claro, hor Google sartzen ari da gero eta gehiago, beraiek zuzenean eduki hori prozesatzen eta erabiltzaileari erantzuna zuzenean ematen, eta ni gero eta gutxiago ikusten dut hau argi. Askotan ez batzutan, erantzun okerrak ematen dituzterako. Osa, nire galdera izango litzateke. Zertarako sartzen dira en el marrón de decir, hau da erantzuna edo hau da zure bilaketaren erantzuna. Zertarako? Eta zertarako pentsatu behar dugu bilatzailea erabiltzerakoan emango diguten lehen emaitza zuzena dela eta kontrastatzea ja guztiz baztertu gure mundutik. Claro, zerbait, nire ustez, orain esango duzu baina Borja, zein zen lehenengo, el huevo la gallina, osea, zein izan da Google hori gure aurrean jartzea, edo gu eitzea Google hori aurrean jarri duelako, edo gu eitu gara lehenengo estekan sartzea bakarrik, eta ja Google esan du, lehenengo estekan sartzeko, ez sartu lehenengo estekan, ni informazioa emango dizudalako. Beitu, badakiz ere esango duzun eta erantzuna izango da ez, baina zerbait ikasi badugu azken 10 urtetan teknologia eta internet eta sare sozialan eta nola mugitzen den gaur egun informazioa gure mundutik kontrastatu behar dela dena. Edo zein lekutik etorri aldela fake bat, edo berri bat ikuspuntu bat bakarrik kontatzen duena, edo berri bat ez dagoela guztiz osotuta barkatu, eta jakin nahi badugu nola den euneko eunean, edo ez euneko eunean, baina 80 piku moduan, gutxienez aurkitu behar ditugula 3 iturri desberdin. Bueno, 3.
edo da nahi ditugunak, baina ni esango nuke gutxienez 3 eta leku desberdinetik, direla 3 kopia justo klon, kopia asko egin aldira berri bakar baten datik, baina Claro. gauzak ez garela fidatu, behar. Eta gure arazoa zein da, gure gurasoak ez zutela behar hori, edo ez zutela, agian bai zuten behar hori, baina ez ziote inorezan. Zeren, prentza eta berriak etortzen ziren 3, 4, 5 pertsona betidanikoak, eta beraiek zeukaten konfidentza pertsona horiek egia esaten zutela, agian ez, baina hori beste gauza bat da, baina ez zegoen horrelako kontraste kultura, eta gaur egun dauzkagu 300, 400, 1000, 3000, 5000 iturri desberdin, eta ni gutxienez egin nahi dudana nire alabarekin, eta ahal dudain hainbeste pertsonekin, da irakatsi zure emaitzak ondo ikertzea. Eta alduzu, zen azkenean informazioa hor dago, eta nahi duzun datu bakoitzeko ziurrenik 10 iturri gutxienez aurkitu aldituzu. Eta 10 iturriak modu desberdin batean kontatuko dizute gauza berdina. Orduan, 10 ikuspuntu lortu aldituzu datu nahi duzun datu batengatik? Bai, claro. Bai, posible ba? Bai. Orduan, ez geratu lehenengo iturriarekin, ez geratu lehenengo emaitzak. Zeure kabuz, bilatu eta aurkitu al dituzun datu guztiak. Onak eta txarrak. Eta gero, kontrastatzerakoan, baina izango duzu zure iritzia, baita ere, iritzia egiterakoan, baina izango duzu irudi oberena. Bai. Eta nire ustez, hori gure bete behar bat da. Ezin dugu esan, eske Google egingo digu gauzak errazagoak. Bueno, bai egin dezake, baina horrek ez du esan Google ez daukagula hor, nola esan, konfidantza jarri beharrik. Claro, baina aldi berean, hori bada gure ardura eta gure bete beharra, eta hori bakoitzaren lana izan behar da. Aldi berean, erabiltzen ditugun bilatzaileak gero eta gehiago bilatzen dute bilatzailetik kanpo, webgune horretatik kanpo ez bilatzea eta zuzenean emaitza ematea. Hau Microsoften ere gertatzen da. Bing erabiltzen baduzue, galdera askotarako jartzen dizu erantzun bat, bere, nola ditzen da Google, Microsofteko adimen artifiziala? Copilot. Copilotekin eginda, 2 edo 3 iturri jartzen dizu rollo referentzia, bai, erreferentziak badauz. Erreferentziak badauz. Baina, erantzuna hor daukazu. Bai. Eta punto. Orduan, eske, eta gainera nire pentsamendu bada zertarako. Osea, erreferentzia horietan, edo Googleko emaitza eginda hauetan, ez dute iragarkirik jartzen. Orduan, nondik ateratzen dute dirua edo zertarako nahi dute gero eta esteka gutxiago bizitatzea. Ez dut ulertzen. Bai, baina esko oraindik ez dugu ireki tema hori. Nola monetizatu... Claro, nola egiten da dirua honekin. Bai. Osa, azkenean, argi izan behar dugu, bai informazioa ematen dutenak, bai informazioa organizatzen dituztenak enpresak direla, eta hemendik dirua egin behar dute. OpenAIren kasuan, ni argi daukat. Arpidetzak, ondo, vale, perfecto. Baina beste aktore hauen kasuan, aldaketa hauekin Google nola egiten du dirua. Horregatik nire zalantza ere deien agian enpresengan, agian mundu empresarial edo erabilera industrialak
ematen dute diru gehiago erabiltzaile publizitatean bai. Ja, baina eske precisamente Google ez du horrela lan egiten. Microsoften kasuan, bai. Orain arte eta Amazonen kasuan, ere, bi kasu hietan ikusten duzu argi, dauzela negozio batzuk defizitarioak direla, baina berdin zaiela, de hecho, hortik dau Europar Batasuna prestatzen ez dakigu ze konkretuki, Slack salatu zuelako, beste gauza batzuen artean, Microsoft Teamsen prezio oso txikiek jartzen zituela. Vale, Teams saltzen dute, eta Office 365 saltzen dute aperdida, dirua egiten dutelako beste arlo batzuetan. Baina justo Google ikusten duenean arlo bat, proiektu bat ez duela dirua ematen, proiektu hori izten dute. Funtzionatzen dutelako proiektu itxiekin. Osea, ez dute ikusten nola finantzatzen duten batzuk edo besteak enpresa osoa. A ber, Google aurrera pauso oso garrantzitsu bat hartu du adimen artifizialaren munduan, edo gutxienez irudi hori eman nahi du. Azkenean, Microsoft apostua egin zuen GPT-rekin, finantziatu zuen, sartu zuen hor, eta Copiloten integratu, eta gainera horrek egin du bere sistema nahiko popularra bihurtzea azkenengo urtean. Hau da, zenbat jende hasi da Microsoften zerbitzuak erabiliz, edo Bing, edo gaur egun dela Copilot, Bing ez zuen inor ere erabiltzen, eta hasi dira erabiltzen, batez ere, erabiltzeko ChatGPT, edo bestelako Dali edo irudiak egiteko adimen artifiziala eta bestela. Orduan, Googleek agian ez da hainbeste, ez dakit, ez nago bere burmuinaren barruan, baina ez da hainbeste etorkizuna ikusten diotelako, agian bai, bere negozio modeloa handitzeko edo beste bia batzuk irekitzeko publizitateaz aparte, baina bere sistema dela, zuk esan duzun bezala, bilatzailea eta asistentea eta hori guztia porrotari ez emateko. Zeren azkenean, ChatGPT ateratzen badu urrengo belaunaldia asistente virtuala bat da, urrengo belaunaldia bilatzaile bat da, urrengo belaunaldia egiten badu Googleek egiten duena, baino simpleago, beren gaztelu guztia Bera. Orduan, agian ez da etorkizunerako estrategia, baina autodefentsa. Izan leike. Bai, izan leike. Begira, ideia ona izan duzu hor. Google buruz zerbait gehiago edo... Ez, nahi duzu itzegin dezakegu pizkatxo bat beren kompetidorea boxeo ring honetan dela ChatGPTren urrengo belaunaldia. Musika segundu batzuk eta bagoaz OpenAIrekin. Musika segundu batzuk batez ere hemen irrati kanonikoa egiten dugulako. En fin, bai, OpenAI buruz hitz egin behar dugu batez ere GPT-4 aurkeztu dutelako. GPT badekizue ChatGPTren azpian dagoen adimen artifizialeko motorra dela, adimen artifizialeko botek erabiltzen duten teknologia eta, bertsio ezberdinak daude eskuragarri. ChatGPTren kasuan GPT 3.5 badago doakoa eta ordainpeko versioan GPT-4. Aste honetan aurkeztu dute GPT-4 dela jauzi evolutibo bat eta modu natibo batean multimodala izateagatik nabarmentzen dela. Hori guztia latentzia gutxirekin eta denbora errealeko interakzioekin. Labur bilduz, basikamente testu, audio eta ikusmen gaitasunak sartzen ditu nahi duzun moduan GPT-rekin interakzio hori izateko eta erantzunak jasotzeko. Eredu berri honen gauzarik nabarmenetako bat da doan egongo dela eskuragarri ChatGPTren erabiltzaile guztientzat eta horrek esan nahi du adimen artifizial honen evoluzio jauzi handienetako bat izango dela ordaintzen ez duten erabiltzaileentzat. Hala ere, zabaltzen hasten denean,
litekena da gertatzen ari den bezala, lehendabizi ordainpeko erabiltzen lehen gana iristea. Egia da ere, frogak egin ditugula, eta kasu batzutan ordaintzen ez dituzten erabiltzaileak ja badaukate GPT-4o hau, eta beste batzuk, agian, adibidez ni, ez. Baina gauza horiek, ikusi diren demoetan eta frogetan, eta bar, irudia izan leike Humane honen AI-pin edo Rabbit gailu hori egiten duten bezalako interakzioak izatea. Hau da, adibidez mugikorrari esatea ikustea non zauden eta berak deskribatzea non zauden. Horrelako gauzak edo aurrean daukasun zerbaiten argazkia egiten du eta esaten dizu zer den hori edo dena delakoa. Baina planteamendu horrekin, ahotsarekin eta baita ere irudiekin. Ni gutxienez nabarmendu dudan desberdintasun nagusia, zuk esan dezala, ni sorte honetarikoa izan naiz eta frogatu ahal izan dut nire plataforman. Azkarragoa da erantzunak ematerakoan. Hau da, leheneko modeloetan zuk idazten zenuen, dozein galdera eta itxaron behar zenuen, ez zen asko, segundu pare bat agian, pentsatzen zuen eta hasten zuen idazten zure pantailan erantzuna, eta kaso honetan erantzunak azkarragoak dira eta ahots sistema nahiko azkarra da, hau da, zuk ja ez nire kasuan ez da elkarrizketa erreal bat izan, hau da, segundu txiki bat desberdina, latentzia egon da, baina oso gutxi, eta atera duten frogetan, uste dut froga bitxienak atera dutela bot abesten. Dueto bat egiten. Orduan nahiko kurioso izan da. Eta, bueno, hau guztia esan dugun bezala, urrengo ez dakit, egunetan, asteetan, nahi baduzue eta badaukazue aukera, frogatzeko egin ahal izango duzue, eta beren ezaugarriak, baita ere, adibide bat ikusi ahal izan dugu, ez dakit zein adibide bat, idioma adibidez ikasle batekin, irakasle bezala, ez dugu gogoratzen ze idioma azten ziren, edo adibidez ez zen hori, bueno, ez dugu gogoratzen zer esplikatzen zuen, baina testu bat esplikatzen zion irakasle bat izango balitz bezala. Bueno, orokorrean interesgarri ikusi ditugun erabilerak, claro, softwarearen arloan, pues yo que sé, ondo, ez dakit, bai, ni hori buruz, ondo, eta jazta, niri faltatzen zaidan, osea, ekosistema honetan eta lehen aipatu duzu faltatzen zaidan gauza bakarra, da, norbait, sartzea ahotzeko laguntzaileen arloan. Hau da, behin baino gehiagotan komentatu dugu. Hor dago gakoa. Ze egiten dugu gaur egun Amazon Echo hainbat gailu eta gailuekin, beti erantzun berdinak ematen dituztera. Nahi dugu Super Alejandra. Super Alejandra, bai. Etortzea. Bai. Orduan, azkenean Google aurkezten du Gemini ez daki zer, baina zu gero sartzen duzu Gemini zure mugikorrean, nik egin dudala, vale? Baina zure etxera etortzerakoan eta esatean Google gauzak, oraindik ere erabiltzen du Google Assistant eta adimen artifizialaren eserrez. Claro. Hori Google-io ikusita gero etorriko da urrengo ez dakize denboran hilabetetan urtea bukatu baino lehen, espero du baietz. Gutxienez, zeren azkenean mugikorrena bitxikeria da, ondo pasatzen duzu, nahi desuna, baina ni gauza praktikoak ekarri dizkit asistente virtuala nire etxean, domotikarekin, edo horrelako musika jartzerakoan, pelikula jartzerakoan, edo reprodukzioa pausatzerakoan, edo urrengo bideora pasatzera. Horrelako gauzak tope de guai.
Gainera, ikusi dute integratuko dutela Google Home telebistarekin, baita ere telebistarekin egiteko horrelako komandoak, eta hori oso ondo, baina ze momentuan ja etorriko da, nik komandu berbera gogoratu ez dudana behar, zeren komandu berbera ez badut esaten, palabra por palabra, esaten dit, perdona, no te entiendo. Gauza oso erraza da, baina gogoratu behar dut komandoa, palabra por palabra, ja, idatzi balit bezala, ja, idatzita, utzita, etorri nahi duzun urrengo belaunaldiarekin, eta ChatGPT bada, izatea, non sartu behar dut? Home Assistant jarri behar dut, eta Home Assistant horrekin izango da kompatibilitatea nahi duzun lenguaje modeloa? Ba, izan dezala. Home Assistanten horrelako sistemak badauz. Claro, ze falta zaio Home Assistant konkretuki Spam pizka bat eginez, Inigo momentu honetan montatzen ari da sistema bat bere etxean Home Assistantekin. Montatuta badaukat ja duela ez dakitzen bat hilabete. Egia da arpidetza ordaintzen dudala Alejandraekin konexioa izateko, baina egia esan da bi komandoetarako erabiltzen dugu, osea, sin más. Baina hortaz aparte, pasaden urtean, Home Assistanten egin duten lan gehiena izan da ahotsa integratzea haien plataforman. Claro, zein da honen akatsa kakotxen artean, haiek ez daukat tela hardwarea, osea, ez dute saltzen un Amazoneko, ez dute horreako saltzen. Bai, eta horretan ja lan gehiago baina hardware potente bat behar duzu assistant bat sartzeko zure sisteman? Ez, berez Home Assistant instalatzeko Raspberry Pi batekin nahiko. Bai, baina ni esaten dut ez Home Assistant, asistente laguntzailea. Ahotz laguntzailearekin ez. Zenbat pakete instalatu behar dituzu zure gailuan horrelako sistema bat sartzeko? Ni pentsatzen nuen guztia odeian funtzionatzen zuela. Ez, baina egia, osea, hau konkretuki egin dezakezu zure Home Assistanteko serbidorean, baina kontua da, osea, azkenean ahotsa prozesatzea eta bar, ez du hainbeste hardware beharrak, baina kontua da hori behar duzula bozgorailu bat eta mikrofono bat. Vale. Eta hori konektatu behar duzula nolabait bai. Home Assistant honekin. Bai, egin beharko lukete, baina, bueno, bai, zuk esan duzun bezala goratzen dut orain dela, ez dakit zenbat programa komentatu genuen, salduko zutela Raspberry batekin egindako hardware dedikatu, horrela esan, alba dugu, Home Assistanterako, uste dut zela Britania handian, saltzen zutela, horrelako zerbait. Baina, karo, gauza nahiko rudimentario bat da, konparatzen badugu Google edo Amazonek egiten dituzten gailuekin. Claro. Badakizun ze gailutan sartu dute ahotz asistente hau deitzen dena Assist, Home Assistantekoa, bai. Sartu dute telefono batean, telefono analogiko batean. Hau da, zu hartzen duzu telefonoa eta esaten duzu Home Assistant, ez daki zer egitea nahi dut. Eta egiten dizu, erantzuten dizu. Telefono analogiko batean. Bai, claro. Motorola ladrillo batean. Bueno, konkretuki, bideoa ikusten nahi baduzue, horrelako telefonoetan. Telefono finkoa da hori, Telefono finkoetan, bai. Claro, zein da, honen... Bueno, zure etxezko telefono finkoa berrera bileal duzu. Claro, zera, honen grazia, hau konektatu behar duzula, IP servidore batera, dera zure Home Assistanteko servidorea, eta dei bat bezala funtzionatzen duela, baina horretaz aparte, oso praktiko, telefonoa hartu, mesedez, piztu ez dakize argia. Bai. Eta deiten dizu. Bai. Chamberlain virtual bat bezalakoa. Bai. Parte txarra da zure telefonoa zure alboan egon behar dela. Baduzu telefonoa zure alboan, airera ezin duzu bota. Berreskuratu behar dugu oearen alboan izatea telefono finko bat eta esatea bai, mesedes, emaidazu gaurko eguraldia.
eta jazta. Bai, eta gozaria, Eta gozaria baita. A ber, hori, esan dako, egia da, Home Assistantenten konkretuki, arraurtz virtualak, mesedez. Bai, garatu dituztela horrelako gauzak, baina egia da ere, hori, hardware hori eskuratzea zaila dela. Orduan, claro, hau guztia noiz eta nola ikusiko dugu praktikara ekarrita. Jo que sé, agian OpenAI egiten du horrelako partekatze bat Humainekin eta bapatean jartzen dute GPT-4 o AI pin horietan eta revoluzioa izango da. Ez dut uste. Ez dut uste. Baina bueno. Hau asko... Laster, espero dugu laster. Laster, eta hor utxiko dugu. Bueno, Borja, 20 minutu baino pizka gutxiago geratzen zaigu. Zuste duzu bi berri askar, bueno, bi edo hiru ez dakitzen bat, berri askar eta Europar Batasunaren berria komentatzeko tartea izango dugunik? Bai, ja, segurenik. Az gaitezen orduan Europar Batasunaren berriarekin eta bere sintoniarekin, pompa guztiarekin eta toda la movida justu orain. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Europar Batasunaren berri honekin iruditzen bazaizue aurretik komentatutako berri bat dela, izan leike, niri ere gertatu zait. Osea, hau ja errepikatu dugun movida bat da, baino beste protagonista batekin. Europar Batasunen marmotaren eguna sarean zehar. Bai, azkenean, claro, industria batean batek egiten baditu gauzak modu batean besteak jarraitzen badute Europar Batasunak lehenengo horren kontra badoa, urrengoa izango da beste jarraitzaileen kontra joatea. Eta kasu honetan izan da, Instagram eta Facebooken kontra joatea adingabeen artean adikzioak sustatzen, ez drogetarako adikzioak, bai, ezik eta plataformarekiko adikzioa sustatzen dutelakoan. Bai, Europako batzordeak arau hauste prozedura abiatu du Meta, konpainiaren kontra. Uste baitu Facebook eta Instagram sare sozialek adikzioa sustatzen dutela adingabeen artean eta enpresak ez duela hori saiesteko nahiko neurri hartu. Ez dugu argi zerbitzu digitalen legean zehaztutako betebeharrak betetzeko nahikoa egin ote duten Facebook eta Instagram sare sozialetan, hau da gazte Europarren osasun fisiko eta mentalean izan ditzaken ondorio negatiboen arriskuak saiesteko nahikoa neurri hartu dituen, esan du Thierry Breton, barne merkatuko Europako komisarioak. 2023ko irailean, Meta konpainiak batzordeari bidalitako behin-behineko txostena irakurrita hartu du ikertzeko erabakia Bruselak. Baina baita Europar Batasunak egindako galderei Mark Zuckerbergen enpresan emandako erantzunak kontuan hartuta ere. Batzordeak 3 arlo sakon aztertuko dituela azaldu du. Batetik, bi plataformen mendekotasunerako arriskua ikertuko du. Bigarrenik, erabiltzaileen adina egiaztatzeko dituzten mekanismoak eraginkorrak ote diren egiaztatu nahi du. Azkenik, edukiak gomendatzeko orduan adingabei pribautasun eta segurtasun nahikoa eskaintzen zaien ere aztertuko dute. Esan dakoa TikTokekin ikusi genuen berdina, kasu honetan Meta, Facebook eta Instagramekin kontu berdina dela eta ziurrenik emaitza berdina izango da. Azkenean mekanismoak eta diseinuak eta erabiltzen diren marketing taktikak, marketing kakotzen artean, berdinak direlako.
Orduan, izuna badator izuna, Borja. Bai, gaztelea esaten den bezala, ¿no? Todo lo malo se pega, todo se pega menos la hermosura. Más bien, cuando las barbas de tu vecino veas cortar... Ah, bueno, baita ere, bai. Es que, eta ausokiak izan dira denboraz, bueno, izaten jarraitzen dute. Esaldiak dauzkagu apaladas. Efectivamente. Beste esaera sarbat neukan zuretzat, baina ez da adingabentzako aproposa, así que... Etorriko dira komisarioak hemen gure programa etentzak. Ez du, gainera, bere mobidekin daude, hauteskundeekin daude, osea, bai. lasai utziko... Horatu hauteskundeak izango direla, urrengo ekainaren 9. Bederatzean, hori da. Boskatu Europako Parlamentura. Edo ez, nahi baduzu ez. Edo ez. Bueno. Jo que se, egizuen nahi duzuena. Ez da beharrezkoa, ez dute behartzen. Aurten egia esan da, ziurrenik egunean bertan boskatzeko aukeraz dut izango, orduan, pentsatzen ari naiz, posta bidezko botoa eskatuko dudan, edo es una movida... Bueno, eskatzea ez da movida da gero boskatzea. Eskatzea nahiko erraza da, badabokazu zertifikatua. Ziurtagiri digital batekin etxetik egin daiteke. Bai, parte hori nahiko erraza da. Bigarren partea, zure etxean jasotzea papeleta eta sobrearekin jutea korreoseko ofizina batera, eta hor botoa ematea, ja depende zenbat jende dagoen korreosen momentu hortan. Ez badago inor, eta justu hartu tiketa eta botoa hor sartu, wonderful night. Baina... A ber, agian Europako Parlamenturako ez doin beste jende boskatzen, eta gutxiago korreo bidez. Ez da azkenengo hauteskunde orokorrak bezala. Claro. Ja kolak zirela infinituak. Claro. Agian ez doa engaizki. Begira, saiatuko naiz boskatzen posta bidez eta kontatuko ez. Botoa eunean elektronikoa ezin da inigo. Hori jasuk zeu kontatu zen un bideo batean. Bai, bideo bat egin nuen. De hecho, Euskadiko hauteskunde batzutan saiatu da ez boto elektronikoa egitea, baizik eta ja bakarrik zensoa, hau da, mailetan dauzkaten paper horiek, non agertzen da nor boskatu daiteken. Kontaketa. Zenso hori elektronikoki eramatea, ja, movida bat da. Pero kriston movida, internet jarri behar duzulako, bueno, elektrizitatea, baina normalean elektrizitatea badau boskaketa zentroetan, baina internet jarri behar duzu. Eta imprimagailu bat, zuk imprimatzeko papeletak, eta orduan bakarrik imprimatzen dira zuk beharrezkoak dituzunak boskatzeko. Gutxienez horrela, saiesten dugu imprimatzea 500.000 papeleta. Hori ere eginda, hau da, estatu batuetan, leku batzutan, ematen diote pantailan boskatu nahi dutena, imprimatzen da, eta gero... Sartzen duzu, baina gutxienez ja ez duzu 500.000 papeleta imprimatzen bakarrik 5.000 boto emateko. Baina makina horiek arazoren bat badaukate, imprimatu behar dituzu papeletak igualmente. Bai, azkenean papeletena ez du kostatzen du, bai, baina simplea azkenean funtseskoa. Eske hori da hauteskundeen gakoa, gero eta simpleago, eta gero eta argiago, gero eta gardenago, eta gero eta fidagarriago. Fidagarri gainera bizentzuetan. Así que bideo osoa kontatu dizuet esaldi batean. Baina... Berri askarrak emoteko, oso askarrak izan beharko dira ja denbora gabe geratzen. Guazen. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarrak azteko, startup batzuk, Espainiako startup batzuk, Microsoften kontraian dira, odeietik kaleratu nahi dutelako. Bai, horrela izan da. Jarri dira merkatu eta lehiaren batzorde nazionalan, eta erakundeak Espainiako 700 bat enpresa batzen dituen asoziazioa... Bai, elkartea, eta multinazional Estatu Batuarra akusatu du odeiko zerbitzuen merkatuan egiten duen praktika murriztzaiengatik startupek modu justu eta lehiakorrean lehiatzeko duten gaitasuna mugatzen dutelako.
Bai, horrela diote, ni gogoratu behar diete startup hauei, odeitik kanpo zaudenean ja euria bihurtu zarela. Argi berdea Vodafoneen erosketaren gan Zegonak aurrera eramango duena. Bai, gobernuak bide ematen dio Zegona inbertsio funtsari Espainiako Vodafoneren negozioa erosteko. Bruselaren onarpenaren eta merkatua eta lehiaren batzorde nazionalaren baitare oniritziaren ondoren 5.000 milioi dolarreko balioa duen erosketak aurrera ateratzeko geratzen zitzaion oztopo bakarra gainditzen du. Akordioak Britainiar funts hau hartu beharko dituen hainbat konpromiso biltzen ditu, hala nola gaur egun Vodafone Espainiak dituen aktibo, enplegu eta azpiegiturak mantentzea. Ikusi zenuten ze gertatu zen Euskaltelekin, bigarren atala hau izango da Vodafonekoa. Epa. Ui. Bueno, arazoak izan ditugu Santander bezala, arazoak izan duelako bere datu base batekin. Horrela esan da, Santander jakinarazi du norbait baimenik gabe sartu zela bere datu basean eta Espainiako, Txileko eta Uruguaiko bezero eta enplegatuei eragin ziela banku transakzioak edo pasaitzak bezalako informazioa garrantzitsurik konprometitu ez dela ziurtatzen duten arren, hori konpontzeko neurri azkarrak hartzen ari dira. Hala nola kaltetutako datu baserako sarbidea blokeatzea eta iruzurraren aurkako segurtasuna indartzea. Agintariekin elkarlanean ari dira egoera konpontzeko eta modu aktiboan jakinarazi diete kaltetuei. Ez dakigu ze datu filtratu diren, baino dena den eta hoia serioki esan da, urrengo hilabetetan eta orokorrean kontuz, Santanderreko bezeroak baserete, aber, ze gertatu leken zuen datuekin, zerbait arraro ikusten baduzue, bankuarekin kontaktuan jarri eta komentatzen ditugun neurri guzti horiek. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Eta honeño sarean zearen edizio hau entzun duzuen ez titulol ez daukagu, baino titulol bat baino gehiago entzun nahi baduzue, pasaden programako gaizkaren atalean, badauzkazue titulol nahiko, ia urtebete baterako, baino hilabete baterako, bai, bi egin zuten zuelako. Jabetza eskubideak eskatu beharko dugu lizentzia hemen. Tipo hori ez dakizu nola dagoen, bere programan ere sartu du titulol eta sartu du gure sintoniarekin, osea, eske hau ezinezkoa da. Nire ustez teknikaria konplize izan du hori. Bai, bueno, eske azkenean, bai, behartu nau. Esan da behartu nau. Baina, bueno, baita ere, txistea ondo geratu zen, orduan. Bai. En fin, Borja Arbosa, eskerrik asko zure partaidetzatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi hurrengo programan arte. Beti bezala Mikel Carmona izan dugu berrikuspen teknikoan eta baita ere eskerrak eman behar diogu irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Hurrengoa, 3 geratzen zaizkigu denboraldia bukatzeko, hurrengoa 2 aste barru izango da eta beti bezala gure webgunean dauzkazue aurreko programa guztiak sareanzehar.eus. Eskerrik asko eta hurrengora arte, agur!